Flamengo konpartxako kidea. Normalen hori, konpartxan lau erraldoi, eta zortzi buru ondia atatzega. Gauza zubi izan da, bastante gutxi egon den, eta ondo hori eneko ondia zan. Aurreko urtetan, bi buru ondi eta bi erraldoi ate izan ditugu, eta horten ba, buru ondi. Eta, bueno, itura dakazute, esaten diazu, korrika pasatzen denean, zuek hartzen duzu da normalean kilometro bat, edo kilometroaren zati bat, eta gero, andainetik kanpo, korrika egiteko itura dakazute, burondekin igual ez, ez igual ezaretan ibatzen, baina zuen kabuz. Burondekin nik ez bestela bai, eh? Ere, ez dakit. Depende, ez kamizatzen nik kanpo garrapatu egin. Ego zilbo guzti harrekorritu ez. Vale. Eta orduan burondik eta arraldoiak hemen handoainen beti korrikaren alde eta euskaren alde ikusten. Ba, azkeneko lau urtetan mintza bai. Hau hirugarren edizioa mintzat eta... Oso ondo ba, eskerrik asko, eh? Hala!